Sumendiak. Sumendia lurraren gainazaleko irekidura bat da. Eta bertatik kanporatzen da barruko material beroa. Magma, gasak eta errautsak. Nola sortzen dira? Plaka tektonikoak bereizten diren, edo bata bestearen azpian sartzen den eremuetan sortzen dira. Magma presioagatik igotzen da, eta irteera bat bilatzen du. Sumendiak laba, errautsak eta gasak botatzen dituenean. Sumendien erupzioak gertatzen dira. Sumendi baten zatiak. Ganbera magmatikoa. Magma, arroka urtua. Lurraren azpian pilatzen den tokia. Tximinia. Magma igotzen den hodia. Kraterra. Material volkanikoa gainazalera ateratzen den irekidura. Kono volkanikoa. Kanporatutako materialen pilaketarekin eratzen den mendia. Laba. Kanpora ateratzen den magma.